2011 urteko azaroan, Vicente Amestoyren heriotzaren 10. urte horren abete zen. Hori dela eta guk bea pertsona eta artista bezala maite genulako, omenaldi bat egin nahi izan diogu. Batez ere, eskerrona emanez, ezta. 17 Monako herriak, Vicenterekin zor bat baduela sentitzen zuenez, gure artean bizi izan zen 30 urte horietan admirazioa eta maitasuna sortu izan zituen, bai pertsona eta bai artista bezala. Vicente herritar aktiboa izan zen, parte hartzailea eta batez ere altruista. Beti zegoen herritarren ondoan eta herriaren alde egiteko. Gainera, azpimarratu behar dugu, beak hala aitortzen zuela bere obraren zati garrantzitsuena Bilaunan sortua izan zela, etxe ondoko etxea nahi zuzen ere. Hoi zuen inspirazio gune. Etxe ondoko etxetik Amasaldea egunero egiten zuen ibilbidea zuen. Gure helburua Vicenteren memoria bizirik mantentzea da. Horretarako, esan bezala hainbat ekintza egingo ditugu. Ezinbestekoa da gure ustez, bai Vicenteren bizitza, bai bere obra, gure herriko belaunaldi gazteenei erakustea eta zabaltzea. Hortarako gaurrengo udal honek konpromiso irmo hartu du. Bueno, aurrena esan beharko nuke ba Vicente Amestoy izan dela 20. mendean Euskal Herriko pintorei esan behar da honenetakoa, beste batzuk ere onak ere badira, Zumeta daukat guguan, baina bueno, Zumeta eta olako batzukin batera, ba, Amestoy izan da hundietako bat, eta horrekin batea harritu iten naiz orain digan Euskal Herrian, ez dakit Bilboko arte derretan, edo nola etzaion erakusketa zabal bat egiten, hori da, esate izut bide batez, horrek harritu iten aurako. Bueno, nik uste dut oso bakana izan zela egizun hau. Zene dut, Euskal Herrian zen bagea, 2 milioi terdi, bueno, honek ez hau gane ustez, berdin. Dantzeko ikan agian ez, oso bakana izan zen, oso mundu berez. Bera harremana esate baterako erlikioarekin, ba, ezin da zerekin, hori da, beak egitea, esate baterako Jesusen bilotz gol zuen alako karpeta bat, alfabeto bat, o, egin zuen bezala, edo bere, nola esango nuke nik, familiako erretratuak, danak, landarez inguratuta, edo Medenek egin zuen film hartan, behiak edo bakaz edo hartan, bueno, hango mundu guztia Vicenteri zorza jo eta han azaltzen zan segalari gura ezakizun kuentak emateik una filaka eta, bueno, hori dana da Vicente eta, bueno, uste dut marka bat, utzi dut, irudi batzuk beti lotuko ditugu Amestoyrekin eta Amestoyren irudi horiek beti lotuko ditugu Euskal Herriko 20. mendearen bigarren zati horrekin.